Egun honetan esker, zuri beltzeko argazkiak. Txaurreko bizkaiaren azkenean. Arratxak ez du aurkezpen beharrik, bizitza literario opar modulia nik 70ko hamarkadan bukaeran dela eta 70ko hasieran ongitek zuen bezala aproximazioa poesiarekin. Uste biziko urratsak poesiarekin batutako bide eta parta izan ziren eta batzuk ezagunak, bentasunaren magalean, sari bat ere irabazi zuen, horrekin beste batzuk pixko bat izkontatu bezala gertatu ziren San Pedro ondorreko esperaren ondorrekoak. Baina poesia lanatik gero berri hitzara eta benetan famatuna behar bada bizikoa eta garai hartan gure letretan bide berri bat zabaldu zuen, zabaldu zutenetako bat izan ziren, burura tozkitela, nasa, eta bera, beste sensibilitate batekin, beste ikuspegi batekin, eta hornitzen zuten anarteko literatura gerra literatura eta bide oparo bat zabaltzen zuten ondotik, dakinik bezala hainbat eta hainbat etorri diren gure literatura beste horretura batez jantzi duten idazleak, baina lehenengoetako bat, aurrenetako bat, eta gainera ausart esan behar da, garai hartan oso zaila zelako, Arantxa Urretabezgai izan ginoen zergatik Anfos famatuarekin eta poesiarekin, lehen aipatutako poesia lanarekin. Eta beti esan izan da, kritikoek aipatu izan dute, Arantxaren izagorretakoak direla, berezkotasuna, naturaltasuna, euskara zuzen, hizkuntza zuzen eta gozoa, eta nik uste dut beste ikuspegi bat dela, zorionez gure letretara ere orduan iritsi zena, eta gero bideo paro egin dena, bai bere produzioan berak gainera etenik gabe segitu izan du betire artikuluak eta itzulpenak eta beste eleberregintzan batez ere, baina hainbat esparru bat kazetaria eta idazle izaki hainbat esparru jorratu dituelako. Eta bide horrek ekartzen gaitu, hain zuzen, eta ezaugarri horiek ere ekartzen gaituzte, gaur ezpide dugun liburu ontara, Zuri beltzeko argazkiak. Zuri beltzeko argazkiak berak ongi dioen bezala sarreran ez da memoria liburu bat, nahiz eta memoria liburu bat ere baden. Baina memoria selektibo bat berak dioen gizan selektiboa dela, eta ez dire dena kontatzen ez du pretensio hori, ez da memoria liburu bat, baina nik uste dut berak hain zuzen naturaltasun eta betirotasun horrekin kontatzen dituenak modu oso xume, are berariazko naiz batian, kontatzen dituenak oso garrantzizkoak eta gainera zantzu asko dakartzate horiek bizkarrean. Egunerokotasun hortan gertakizunei eta kontatzen dituen horiek eta lotutako karga handia. Karga baiko zentzuan. Karga handia ze ohartu ere ingabe garai bateko personal mailan eta orokor mailan garai batean gertatzen zen jarrera, egoera, goraberak, zer-nolako egoera bizi zen, batez ere Donostiako langile, euskaldun, euskaltzale, abertzale, zen familia represaliatu baten baitan, edo hobe esateko familia baten baitatik ikusita. Orduan, nik uste pretensio hori gabe eta hori du bertuten, nire ustez, ez du pretensio handirik, ez du barrokismorik eta ez du dena kontatu nahi eta ez du ondoriorik atera nahi. Emanen luke, gaur eguneko Arantxa Urretabezgaia, garai hartako Arantxa Urretabezgaia nerabeari ikusten diola luma eta konta dezala, beraz Arantxa Urretabezgaia nerabeak kontatuko luke gizara. Eta gainera, beste bertute bat da, ez duela gaur eguneko idazleak atarako dituzken ondorioak eta osagarri gisa isuri zitzakeen bestelako ikuspegiak eta ez du hortan oso diskretoa, oso modu apalean
baina hain zuzen asko zer eraginkorrakoa. Ikuste liburu honek harrapatzen zaitu, alde batetik, marrazten duelako oso modu xumean, baina sinzeridade handiarekin, sinesgarritasun handiarekin. Eta gainera, zuri beltzeko argazkiak izenburuarekin ezagutarazten du liburua. Hain zuzen zuri beltzekoa dira, ez dire koloretakoak, lehen esan duguna, memoria selektikoa delako, baina baita ere, nik uste berariaz, kontatzen ez dituenetan ere gauza asko bezala. Alegia, askotan esaten bezala, kontu egizu, kontatzen dizudana, baina gehiago agian dago kontatzen ez dizudan hortan. Eta hor, nabaitzen da, lerrotartean oso modu xumean, baina sinesgarrian, nabaitzen da, kontatzeke gauza asko gelditzen direla. Argatik, nire idurikoz, beste baita ere, zuri beltzeko argazkia, baina hor bera, Arantxari pasatzea izan, eta berak kontatuko dugu, esplikatuko dugu liburu honen zergatikoak eta